Kaixo, ongi etorriak bat modulora. Bertan, enpresaren gizarte erantzunkizuna eta interes taldeetaz hitz egingo dugu. Hiru atal landuko ditugu eta lehenengo atalak enpresaren gizarte erantzunkizuna definitu nahi du. Bueno, definizioari aurre egiteko, abia puntua da enpresa eta gizartearen artean zenolako eraginak edo zenolako harremanak dauden definitzea. Honela, abia puntutzat hartzen da, enpresek beraien inguruan eragina dutela. Eta eragin hauek izan daitezkela ekonomikoak, sozialak eta inguru giroarekin zerikusia dutenak. Honela, harreman hauek ulertzerakoan, puntako bi interpretazio eman ohi da ekonomilarien aldetik. Alde batetik, enpresaren helburua, akziodunaren balorea edo mozkinak maksimizatzea izan beharko lukeela, hau da, shareholder edo finantza eredu klasikoa. Beste puntan dakagu beste helburu bat, eta honek ikuspuntu zabalago batetara eramaten gaitu, hau da, enpresaren helburua parte hartzaile edo interestalde guztien mozkinak maksimizatzea izan beharko luke. Eta hortik stakeholder eredua edo erakundearen ikuspuntu zabala. Honek ematen duena eramaten gaitu puntako bi interpretazio egitera erantzunkizun sozialari buruz edo giza erantzunkizunari buruz. Hau da, enpresaren giza erantzunkizuna akziodunarentzako alik eta mozkin gehiena irabaztea dena, eta beste puntako interpretazioa zeinetan enpresaren gizarte erantzunkizuna parte hartzaile guztien ezberdinen aurrean erantzunkizun bat adieraztera edo adieraztea den. Honela, iristen gara definitzera zer den enpresaren gizarte erantzunkizuna. Hasieran esan beharko genuke kontzeptuaren malgutasunaz eta aldakortasunaz hitz egin beharko genukela. Aldakortasuna ze denboran aurrera aldatuz doa zeintzu diran enpresaren erantzunkizunak, eta malgutasuna ze gerora ikusiko dugun bezala entitate bakoitzak daka bere definizio propioa. Hala ere, bi aldagaien menpe dago beti. Lehenengoa da munduak nola funtzionatzen du, hau da ikuspuntu positibo bat, edo bigarrena munduak nola funtzionatu beharko luke ikuspuntu normatibo bat. Eta honela definizioak hortan edo abia puntua horretan oinarrituta definizioak sortu egiten dira. Guk ez dugu luzatu nahi definizio asko ematen, baina diapositiban jarri nahi izan ditugu, bueno, puntako lau definizio. Lehenengo biak, Europar Batasunak publikatzen dituen txostenetan agertzen direnak. Dira eta egun oso-oso erabilgarriak direnak. Lehenengoa da, Liburu Berdean publikatzen den definizioa eta bertan ikuspuntu, borondatezko ikuspuntu horreri indarra ematen zaio. Eta bigarrena publikatu egiten dute 10 urte beranduago, 2011an, eta desagertu egiten da borondatezko hitza hori. Hortaz, suposatzen da, eta egun gainera gertatzen ari da, adibidez kotizatzen duten enpresen kasuan, derrigorrez bihurtu dala gizarteari eta inguru giroari buruzko informazioa publikatzea. Europa mailatik jetxita, estatu mailan AEK 2004 urtean publikatzen duen txostenean agertu egiten da ere bai beste definizio bat. Eta agian beste puntan dagoen bat ere bai jarri dugu hor, edo jarri nahi izan dugu hor. Eta da garapen jasangarriaren aldeko munduko enpresen taldeak egiten duena. Bueno, informazio atalean izango dituzue estekak dokumentu guzti hauek kontsultatzeko, baina definizio hauetan barneratzen dira ideia nagusi batzuk. Lehenengoa, borondatezko izaera dakala gizarte erantzunkizunak, naiz eta kontutan hartu Europar Batasuna 2011an egiten zuen aldaketa txiki hori. Bigarren ideia da, enpresak baditula erantzunkizun gehiago ekonomiko soilak baino, hau da, enpresaren parte hartzaile edo interestalde guztiekin
izan behar duela erantzunkizun bat, eta hirugarrenik garapen jasangarriak izan du duen ondorioa, barkatu, ondorioa definizio guzti hauetan. Hemen utziko dugu lehenengo bideo hau. Eskerrik asko.